Euskalduntze berantiarraren teoriaz baino gehiago, akaso Euskalduntze berantiarrari buruzko teoriez hitz egin beharko genuke. Baina, funtsean Euskalduntze berantiarraren teoriaren muturreko adarkadurak dio, aro aldaketaren garaian, erromatarrak iritsi zirenean, orain dela 2000 bat urte, hemen, Hego Euskal Herrian behintzat, ez zela euskeraz hitz egiten, ez zela euskal enborreko hizkuntza bat hitz egiten. Zeltiar jatorriko hizkuntza bat edo hizkuntza indoeuropar bat hitz egiten zela. Hori da, funtsean, Euskalduntze berantiarraren teoriaren muturreko adarkadurak esaten duena. Badira, beste adarkadura batzuk, hain muturrekoak edo ez liratekenak, eta esate baterako onartzen dutenak, Nafarroan, orain dela 2000 urte, aro aldaketaren garaian, baiez, euskeraz hitz egiten zela, baskoiek euskera erabiltzen zutela, baina Gipuzkoan, Bizkaian eta Araban, gaurko Euskal Erkidego Autonomoan, ez zela euskeraz hitz egiten. Hizkuntza zeltiar bat edo zeltiar bat, hizkuntza indoeuropar bat hitz egiten zela. Bada beste adarkadura bat, esaten duena edo onartzen duena, Nafarroan esate baterako Iruñetik iparraldera, baietz, hitz egiten zela euskeraz, baina Iruñetik hegoaldera ez zela euskeraz hitz egiten. Hortaz, laburbilduz eta funtsean, Euskalduntze berantiarraren teoriak zalantzan jartzen du, aro aldaketaren garaian, erromatarrak iritsi zirenean, Euskal Herrian, hegoaldean, alde guztietan edo alde batean behintzat, ez zela euskaraz hitz egiten. Argudioak zertan oinarritzen diren teoria horren alde egiten dutenek horri eusteko, nik esango nuke batez ere bi gauzetan oinarritzen direla. Lehenengoa da epigrafia. Zer da epigrafia? Epigrafia da harri gainean zizelkaturiko testuak, inskripzioak. Zergaitik egiten zituzten orain dela 2000 urte harri gainean inskripzioak, bi helburutarako batez ere. Alde batetik, hileta munduarekin zerikusia zuten inskripzioak egiten zituzten, hilarrietan izenak eta jartzen zituzten, eta beste alde batetik, erlijioarekin loturiko irazkunak dauzkagu, aldareak, jainko bati egiten zaion halako moduko eskaintza bat, horri izaten zaio epigrafia. Kontua da, orain dela 2000 urte hemen Euskal Herrian daukagun epigrafiari erreparatzen baldin badiogu, alde handia dagola, Hego Euskal Herrian, lurralde batetik bestera. Esate baterako, Araban, hainbat idazkun aurkitu dira, batez ere, nik esango nuke hor Estellerrian, Estellerrian Nafarroan dalako, baina esango nuke Arabako hegoaldean, hainbat idazkun aurkitu dira, Nafarroan ere badaude hainbat idazkun, baina gertatzen da Bizkaian oso gutxi daudela, eta Gipuzkoan ere oso gutxi daudela. Gipuzkoan esate baterako, 3 inskripzio edo 3 idazkun bakarrik daude erromatarren garaian egindakoak harri gainean. Inskripzioiei erreparatzen baldin badiegu, ikusiko dugu, esate baterako Araban, inskripzioietako gehienetan, azaltzen diren bai pertsona izenak eta bai jainko izenak, ez direla euskal jatorrikoak, gehienak diot eta ez guztiak. Nafarroan esate baterako badaude hainbat inskripzio jainko eta pertsona izenenak euskal jatorrikoak direnak. Eta Gipuzkoan 3 idazkun bakarrik dauzkagu eta 3 horietatik batek badu euskerazko izen bat, beste batek, bigarren batek jatorri indoeuroparreko jainko izen bat dauka eta hirugarren batek
ditun izen guztiak latinezkoak dira. Hortaz, ikusirik Gipuzkoan oso erromatar garaiko idazkun gutxi daudela eta dauden horietatik euskerazko informazioa daukana bakarra dela, Bizkaian ez dagoela idazkunik ia, eta Araban daudenak, gehienak jatorri indoeuroparrekoak direla, ateratzen duten ondorioa da, garai hartan, aipatu hiru lurralde horietan, ez zela euskeraz hitz egiten. Hori da alderdi bat. Eta bigarren alderdia, Euskalduntze berantiarraren teoriari eusten dietenek erabiltzen duten bigarren argudioa da, hor, erromatarren aroaren hasieran, nik esango nuke, gure aroko lehenengo gizaldietan, hor badira hiru idazle klasiko, garai hartarako testu batzuk idatzi zituztenak. Ez gara harri gainean idatzitako testu ez, ari gara literatura testu ez, geografia arloko liburu ez. Hiru autore horiek dira Estrabon, Plinio eta Ptolomeo. Estrabon, Pliniok eta Ptolomeok ahotan hartzen dituzte Gipuzkoako, Bizkaiako eta Arabako auziak. Baina, Gipuzkoara etorrik, azken batean gu Gipuzkoan gaudelako, hiru autore horiek aipatzen dituzten leku izen gehienak, izan hirien izenak, izan esate baterako erreken izenak, ez dira euskal enborrekoak, ez dira euskal jatorrikoak. Jatorri indoeuroparreko toponimoak lekuen izenak dira. Hortaz, horretan oinarritzen dira Euskalduntze berantiarraren teoriari eusten dietenak, esateko Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, erromatarrak iritsi zirenean, ez zela euskal enborreko hizkuntza bat hitz egiten. Euskalduntze berantiarraren teoria ez da gaur egun sortu den teoria bat. Hain justu baditu urte batzu, ez da? Hau lehenengoz mahai gainean jarri zuna Gomez Moreno izena zuen ikertzaile bada, hain justu idazkera iberiarra deszifratu zuenak. Honek 1925ean planteatu zuen lehenengo aldiz esan dugun teoria hori, ez da? Kontua da, Gomez Morenok 1925ean bere Euskalduntze berantiarraren teoria mahai gaineratu zuenetik gauzak aldatu indirela. Eta hor, lehenengo aldaketa garrantzitsua eta lehenengo aldaketa nagusia 1960ean gertatu zen, hor Nafarroan Lerga izena duen toki batean, Lerga dakizuenez dago hor Tafalla eta Zangotza artean. Hor azaldu zen erromatarren garaiko hilarri bat, eta hilarri horretan besteak beste azaltzen da Ume Zahar izena, ez da? Eta hor garbi geratu zen, Nafarroan alderriotan bederik, euskeraz hitz egiten zela. Harrezkero eta gaur egun arte, Nafarroan, batez ere, hainbat idazkun azaldu dira euskarazko izenak, personen izenak eta jainkoen izenak dituztenak. Hortaz, esan bezala, gaur egun epigrafiari esker, idazkun hori esker, jende gutxik eusten dio Nafarroan baskoiek euskeraz hitz egiten ez zutelako ustekeriari, ez da. Arabari bagogozkio, Araban ere azken hamarkadetan euskerazko izenak, euskerazko idazkunak dituzten harriak azaldu dira, ez da. Hor, Durruman eta Minaon, bai jainko izen eta bai persona izenak, euskal enborreko izenak azaldu dira. Eta Gipuzkoan, esan bezala, hor hemendik nahiko gertu, Oiartzunen bere garaian bazen Andre Arriagan idazkun bat, egun Santelmo Museoan dagona, eta hor azaltzen den izen bat, Valerius edo Valeria Belteso, Belteso hori garbi dago euskerazko izen bat dala, euskal enborreko izen bat dala, ez da? Hortaz, epigrafian ere, Araban eta Gipuzkoan bederik, badaude euskal enborreko izenak. Hortaz, ezin daiteke esan epigrafia guztia euskal jatorrikoa ez denik.
Autore klasikoek aipatzen dituzten toki izenei pagagozkie, hemen Gipuzkoan esate baterako, naiz eta aipatzen dituen jatorri indoeuroparreko izen batzuk, Deba izan daiteke bat, Menoska izan daiteke bat, denok ezagutzen dugu, bai Estrabonek, bai Pliniok eta bai Ptolomeok, hor Oiarso aipatzen dutela, ezta? Eta inork gutxik jartzen du zalantzan Oiarso gaur egungo Oiartzunen aurreko forma ez denik. Hortaz, Gipuzkoari bagogozkio esate baterako, badaukagu erromatar garaiko euskerazko idazkun bat, Valerius Belteso, eta badaukagu baita ere, autore klasikoek aipatzen duten euskal enborreko izen bat. Hortaz, epigrafiari eta autore klasikoek ematen diguten informazioari erreparatuzkero, Euskalduntze berantiarraren teoria Gipuzkoan behintzat ez da hain argia edo hain nabarmena. Alabaina, epigrafiaz eta autore klasikoek ematen duten informazioaz gainera, bada beste jakintza iturri bat, nik ez dakit zergaitik, horrutziko dut, Euskalduntze berantiarraren teoriaren alde egiten duten horiek, oso gutxi aipatzen dutena edo bat ere aipatzen ez dutena, eta hain zuzen informazio iturri hori da toponimia. Gipuzkoako antzinako toponimiari erreparatze baldin badiogu, ikusiko dugu, badaudela hainbat toki izen, euskal jatorrikoak ez izanagatik, garai hartan euskeraz hitz egiten zala erakusten digutenak. Zergaitik, toki izen horiek latinezko jatorria izanagatik erakusten dutelako sortu edo ekarri zituztenean haiek erabili zituzten pertsonak euskeraz hitz egiten zutela. Eta adibide bat jarriko dut, nahiko ezaguna dana eta nahiko erresa dana. Eta da Getaria toponimoa, ezta? Getaria toponimoa latinetik datorren termino bat da. Hori berez latinezan Ketaria. Ketaria zian erromatarrek arraiarekin hainbat gauza prestatzeko egiten zituzten edo sortzen zituzten halako lantegi batzuek, ezta? Hori ez da hemen azaltzen den izen bat bakarrik, Laburdin ere badaukagu beste Getaria bat. Izen hori berez sortzez, latinez, Ketaria zen, Ketaria. Ze gertatu da, ze gertatzen da, termino hori bera, esate baterako Galizian, baitare baziran Ketariak, Galizian latinezko Ketaria hori, egun Cedeira bihurtu da. Eta latinezko Ketaria hemen Euskal Herrian Getaria bihurtu da. Aldaketa horiei erreparatze baldin badiegu, hasierako erskari ahoskabe hori, erskari ahostun bihurtzeak, hori euskaraz bakarrikan gertatzen den aldaketa bat da. Hori euskaldunek bakarrikan egin dute testuinguru honetan guztian. Eta alderantziz, barruko te hori, Cedeiran D bihurtu dan hori, euskaldunek bere horretan mantendu dute, ez dute aldatu. Horrek zer erakusten digu argi eta garbi. Bere garaian Ketaria hori egin zutenean, eta izen hori erabiltzen hasi ziren pertsonek euskeraz hitz egiten zutela. Horrelako adibideak jarri genitzazke asko. Eta hain justu toponimia da, antzinateko toponimia da, euskalduntze berantiarra zalantzan jartzen duen jakintza iturri nagusietako bat.